Bueno, irudi batzuk. Horrelaxe laguntzen den duen lurzorua, hau da Josen, bertako guarda beti laguntzen eta beti bere laguntza eta babesa izan duguna. Eta hemen bi argazki zuek ikusteko zer gertatzen den 5 urtez eremu batetan larratzeari uzten bazaio eta nolako garapena izaten duen beti bezala larratzen den eremu hori berekin mantentzen bada. Eta ikaragarri deigarria da lurtzoruaren lehen geruza hauetan hemen sortzen den nolabait esateko geruza lodia. Hemen noski belarrik ez duten ez jaten abereek, belar hori eta hemen urtero azten den belar hori bertan metatzen da. Bertan simeldu eta bertan metatzen da. Orduan egiten duelako geruza, esponjotsu, isolatzaile ikaragarri bat, eta aldiz hemen abereak larratzen diren lekuan geruza hori askoz gutxiago garatzen da. Beraz, honek halabeharrez markatzen ditu diferentziak, eta markatuko du diferentzia batez ere lurrazpian gertatzen diren prozesuetan. Gure ikerketak, hau da, 5 urte itxiturak eduki eta gero, laginketak konparatu egin genitun, emaitza konparatu egin genitun, eta zer ikusi gendun. Hau da, argazkia 2012koa da, baina konparaketa hau egiteko datuak itxitura eraiki eta 5 urtetara jaso genitun. Orduan, ikusi zena zen, larratzen ez den eremuan, itxituran, graminioen estaldura ikaragarria izan. Horrek ekarri zuen espezie dibertsitatea jaistea, lurtzoruko temperatura baxuagoa mantentzen da, eta askoz egonkorragoa, larratzegunean baino, CO2 fluxua, hau da, arnasketa bidez itxitura barruan isurtzen den CO2 fluxua altuagoa izan zen, kopuru gehiago isurtzen da, biomasa mikrobiala, hau da, bertan lurtzoruan nolabait egonkor mantentzen den karbono iturri hori, mikroorganismoetatik datoren karbono horren kopurua txikitu egintzen. Mikrobio hauen jarduera entzimatikoa baxuagoa izan zen, horrek esan nahi du materia deskonposatzen eta beraiek egiten dituzten prozesu guztiak motelago eta maila nolabait apaleagoan egiten zituztela, eta belarraren karbono-nitrogeno erlazio da belar kalitatea nolabait neurtzeko erabiltzen dugun adierazle bat, karbono-nitrogeno erlazio horrek gora egin zuen. Hau da, kalitatea galdu egin zuen, karbonoa nitrogenoarekiko. Eta larratze eremuan, hau da, bereak beti ibili diren eremu eta betiko kudeaketa hori mantenduta, ikusi genduna zen justu kontrako erantzuna. Graminio gutxiago, espezie dibertsitate altuagoa, lurtzoruko temperatura aldakorragoa eta horrek nolabait ekarri zuen CO2 fluxua murriztea, biomasa mikrobiala igo egin zen, beraz, karbono bahiketarako almen gehiago adierazten du horrek, jarduera entzimatiko altuagoa zen, horrek esan nahi du elikagaien birziklapena arinago eta modu egokiagoan ematen ari zela bertan. Eta zen erratioan, karbono-nitrogeno erlazioa baxuagoa, horrek esan nahi du kalitate hobeko belarra. Aldi berean neurturiko datuak dira. Hemen gauza bakarra negatiboa da lurtzoru trinkotzea. Hau da, abereak dabiltzan lekuan lurtzoru hori gehiago trinkotzen da. Eta horrek esate baterako, trinkotze horren intentsitatea edo indarra oso handia bada, landaren sustraiek ezin dute ongi hazi eta lurtzoruko mikrofaunan batez ere eraginak eduki ditzake eta orduan nolabait faktore edo ezaugarri erantzun negatibo bakarra ikusi gendun lurtzoruaren trinkotzea izan zitekeela. Horregatik esaten dugu agian leku honetan abeltzama altu xamarra zen eta abeltzama hori arintzen baduzu, lur trinkotze hori pixka bat arindu dezakezu, eta beraz, ongi kudeatuta trinkotze hori arazo izateari, edo arazo izateari utzi diezaioke trinkotze hori. Bueno, zergatik mekanismoak
lurtzoruko temperaturak zergatik dauzka olako gora berak goiko lerroan ikus dezakezuen bezala, eta aldiz bekoa askoz ere gora bera txikiagoak eta esango genduke askoz ere homogeneoagoa den lerro hori, goikoa da larratzegunea, bekoa da itxitura. Zergatik gertatzen da, pixkat eskema honetan oso modu sinplean azalduta, oinarrian da, hemen lehen erakutsi dizuedan geruza honek egiten duen funtzio isolatzaileagatik. Neguan gutxiago hozten da lurtzorua eta beranduago izozten da, izozten baldin bada, eta aldiz neguan, udan ez da hainbeste berotzen. Ze eguzkiak zuzenean jota ere, belar, geruza eta materia organiko hori, lehen erakutsi dizuedan geruza isolatzaile horrek, nolabait ez duzten lurtzoru hori berotzen. Orduan, lurtzoruaren temperaturaren gorabera horiek gertatzen dira isolamendu txikiagoa dagoelako abereak dabiltzan eremuan. Zer gehiago, zergatik dauka elikagaien zikloan eragina edo zergatik ateratzen zaigu ikusi gendun jarduera entzimatiko altuagoa eta nolabait elikagaien birziklapena hobeto ematen dela larratzegunean. Hain zuzen ere, gorotzen bidez eta abereak egiten duten zapalketa eta larratze efektu horrekin alde batetik lortzen da, abere jaten duten belar hori, landareek dute berezko indarra belar berria sortzeko, ez hosto berriak sortzeko. Sortzen diren hosto berri horiek samurragoak dira, nitrogeno gehiago dute, hobeak dira. Elikatzen jaten ditu abereak eta gorotzak egiten ditu. Gorotz horretan nitrogeno gehiago kanporatzen da, hartu duen belar horrek nitrogeno gehiago duelako. Orduan, azkenean, ziklo borobil bada, ez da? Jaten duena kalitate hobea da, baina jateagatik berak bertan sortzen du elikagai hori hobea izatea. Eta mikroorganismoak erresago deskonposatzen dute materia hori, kalitate hobeagoak duelako. Eta gainera, temperatura eta ezekasun baldintzak optimagoak dauzkate larratzegunean. Lehen esan ditugun, temperatura gorabehera horiengatik. Itxitura barruan, temperatura askoz freskoago mantentzen denez, geldoago funtzionatzen dute mikroorganismoak. Eta bertan sortzen den materia zakarragoa da. Bertako belarrak karbono gehiago dauka eta birziklapen horretan gehiago, denbora gehiago behar izaten. Beste datu batzuk ikusteko espezie mailan, guk desberdintasunak ikusi genitula, eremu, hau da, leku berdinean, baina lartze gunean eta itxituran. Eta espezie batzuk esate baterako abrostis eta luzulak ikusten zen leku desberdinetan joera berdinean. Larratzegunean kalitate hobea zutela espezie hauek itxituran baino. Beste batzuetan, irustan adibidez, nabarmen nitrogeno gehien duten landareak dira irustak, baina etzen desberdintasun esangarrerik ikusten kanpo eta barruan. Eta beste espezie batzuk kontrako joera agertzen zuten. Batzuetan leku batetan alotzan adibidez itxitura barruan kalitate hobea zuten eta kanpoan okerragoa eta espezie berak baina beste eremu batetan uzkuiten kontrako joera. Orduan, aldakortasun handia dago naturan, baina esan bezala orokorrean gure datuek aditzera ematen digute belar kalitate hobea lortzen dela larratzea mantentzen den eremuetan. Eta dibertsitatearen eragina zergatik nola esplikatzen dugu larratzea ematen den eremu horretan dibertsitate gehiago egotea. Azkenean, larratzeak egiten duelako landarek argiagatiko duten lehiakortasun hori edo lehiakidetasun horretan egiten duena da landare lehiakorrenei indarrak kendu. Hau da, lehiaketa hori argiagatiko lehiaketa neutralizatu egiten dute. Eta horrek esan nahi du, beste landare nolabait hain kompetitiboak ez direnek, lortzen dituztela nitxo ekologikoak bertan hazteko eta bertan mantentzeko. Orduan, segak bezala, hau da, belar indarra handia duen, belar dominatzaile horri indarrak entzen badiozu, aukera daukate
beste espezie txikiagoak, lore desberdinak dituztenak eta espezie gehiago bertan bizitzen. Eta gure datuek hori adierazi ziguten. Eremu batzutan asko argiago ikusi genuen joera hori, beste eremu batzutan aldaketak motelago ematen dira. Baina orokorrean ikusi genuen joera hori. Polinizatzaiekin ere esperimentu txiki bat egin genuen, eta pentsa daiteke abereak dabiltzan eremuan, ez da lorerik egongo, ze azkenean belarra jaten duten enean ere loreak eta jango dituzte. Eta aldiz, itxitura barruan danak askoz handiagoa da, lore pila bat daude, eta abar, ez? Gure harridurarako polinizatzaileen azterketa honetan ikusi zen, polinizatzaileen dibertsitatea altuxeagoa zela abereak dabiltzan lekuan. Zergatik? Larratze eremu horretan, lore txiki, baino lore desberdin gehiago zeudelako, ez eta lore kopurua nolabait absolutua txikiago izan, zalantzari gabe, zeuden loreak ziren desberdinagoak eta dibertsoagoak. Eta horrek erakartzen du polinizatzaile desberdinak etortzea. Itxituran aldiz, zeudena zen espezie gutxiago eta espezie beraren lore pila bat. Orduan, etortzen dira lore horiek erakargarriak egiten zaizkian polinizatzaile batzuk, baina horrek ez du esan nahi, dibertsitate gehiena itxituretara etorriko danik. Baizik, espezie antzekoak behin eta berriz, lore kopuru gehiago dagoelako, baina lore berdintsuak direlako. Orduan, esperimentua oso xumea izan zen, baina eraiki genituen interakzio sareak deitzen dena, eta esan bezala konektibitate eta dibertsitate altuxeagoa topatu genuen larratze eremuan, gure harridurara.